Kaixo, bideo honen bitartez, hirugarren gaiko, matematikako hirugarren gaiko jarduera zelan egin behar den azalduko dizuegu. Orduan, lehenbizi joango gara Moodlera eta hemen irakurtzen dugu zelan, kotxe bat alkilatu nahi dugu egun baterako eta bi aukera ematen digute. A modeloa eta B modeloa. A modeloa, Citroen C3, hemen egunero 100 euro ordaindu behar dugu, eta kilometro bakoitzeko 0,5. B modeloan egunero 115 euro ordaindu behar dugu, eta kilometro bakoitzeko 0,15. Orduan, hasiera batean esaten digute, galdera da, aurkitu eguneko kostua kilometroarekin erlazionatzen duen ekuazioa. Bale, hau da, ekuazio hau bilatu behar dugu. Bale? Bueno, ona joango naiz, eta hemen, I bat 0,25 bider X gehi 100 da emaitza. Eta I bi 0,15 bider X gehi 115. Bale, hemen, zer ikusten dugu? 100 eta 115 B kasuan eta 100 A kasuan da kostu fijoa, bai, eguneko ordaindu behar duguna. 0,25 da kilometroko, bale? Kilometro bat egiten badugu, hemen, isa hau baten bitartez ordezkatu behar dugu, orduan geldituko zen 100,25 zentimo. 2 kilometro egiten badugu, hori ordezkatu joan behar gara ordezkatzen. 100 kilometro egiten badugu, ordezkatu behar dugu 100 isa honetan. Eta berdina pasatzen da beren kasuan. Bale, orduan, Moodlera joaten bagara berriro be, hemen esaten digute bigarren galderan irudikatu ekuazio horiek grafika batean. Bale, horretarako, zer egin behar dugu? Balioen taula bat idatzi behar dugu. A kasurako eta B kasurako. Nik hemen egin dudana izan da A modeloa beltzez idatzi dut balioen taula eta B modeloa gorriz. Eta hemen izan 0, 50, 100, 150 eta 200 ordezkatu ditut. Bai A modeloan eta bai B modeloan. Orduan, 50 kilometro egiten baditugu A modeloan 112,5 euro ordainduko dugu eta B modeloan 122,5 euro. 100 kilometro egiten badugu, A modeloan 125 euro eta B modeloan 130 euro. Eta horrela, askotan zalantza izaten duzue, baina izan zer ipini behar dugu? Ipini behar duzuen nahi duzuena. Ipini alduzu hemen 0, 1, 2, 3, baina egia da kilometro eta hitz egiten dugunean, nik altuagoak ipini ditut. Bale, eta gero, taula bi hauek argi izan eta gero, koordenatu sistema bat marraztu behar duzue, bai, zuen kasuan, erragalagaz eta arkatzarekin egin hasieran, bai, hemen daude balioen taula biak, ipini ditut berriz ere, eta orduen puntu hauek balioen taula honet, grafiko honetan ipini behar ditugu. Hau da, adibidez. 0 eun puntua, hemen dago, bai. 50 112,5 puntua, 50 112,5 puntua, isa 50 denean, I 112, hau da 100, hau da 112 da apurtxua gehiago, 112,5, hemen, bai, hau izango zen, 50, 112,5 puntua, bale? Orduan, banan idazten ez joateko, ni ja hemen ipinita ditut bi ekuazioak, bai? Bale? Eta honelako zerbait irudikatu behar duzu. Hemen daude bi zuzenak, bai? Hemen zer ikusten dugu argi eta garbi? Hemen ikusten duguna da isa 150 denean, I
bi kasuetan da 137,5 puntu hau. Bai, eta hemen, balio taulan, argi ikusten da. Isa 150 danean, I kasu bietan da 137,5. Bale, zer ikusten dugu hemen? Puntu honetara heldu arte, B modeloa merkeagoa da, gitxiago ordaintzen dugu. Hemendik aurrera, alderantziz, A modeloa merkeagoa da. Ikusten duzu, ezta? Argi. Bale? Bueno, grafika egin eta gero, esaten digute. Zenbat ordainduko dugu 100 kilometro egiten baditugu? Bueno, 100 kilometro egiten baditugu A modeloarekin, bai. A modeloarekin 100 kilometro egiten baditugu, I bat, egin behar duguna da ordezkatu 0,25 bider 100 gehi 100. Eta hau da 125 euro. Eta zenbat ordaindu behar dugu B modeloarekin? Bueno, B modeloarekin B modeloarekin ordaindu behar dugu 130 euro. Hau da, A modeloa merkeago ateratzen bada 100 kilometro egiten baditugu. Eta zer gertatzen da 300 kilometro egiten baditugu? Hori da egiten diguten bigarren galdera, ez? Bueno, berdina, ordezkatzen dugu 300 kilometro egiten baditugu, ekuazioa daukagunez, ordezkatzea da bakarrik, bale? Hemen 175 euro ordainduko genuke A modeloarekin eta B modeloarekin 0,15 bider 300 gehi 100, 160 euro. Kasu honetan, zer ikusten dugu? Ikusten dugu 300 kilometro egiten baditugu B modeloa merkeagoa dela, eta alderantziz 100 kilometro egiten baditugu A modeloa merkeagoa da. Hau, lehen erakutsi dizuedan grafikan, ere argi eta garbi ikusten da non dagoen inflexio puntu hau. Bale, bueno, honekin espero dut argi gelditzea.